baina bizibide arriskutsuak ugari dira. Jungla tropikalean itxun sugetan ari da, gero haragitarako saltzen ditu. Eiza mota honetan kontzentrazioa eta oreka ezinbestekoak dira. Sugearen lehen erasuek ez dute jo behar. Itxurak eta imintzioak egiten ditu animalia nekatu arte. Xaxatu eta xaxatu egin behar du ihes joan ez dakio. Une egokia dela iristen dionean sugeari burutik heltzen dio. Horrela animaliak ezin izango dio auzikirik egin. Lur gainera darama han mendean hobeki hartuko duelakoan. Temperatura handiek haragia laster usteltzen jartzen duten ezkero, ahalik eta lehenen eraman beharko du merkatura.